Maite Iturre naiz, 44 urte ditut. Brasilen sortu naiz, baina Argentinan hasi nintzen. Nire familia euskal jatorrizkoa da. Eta Euskal Etxean hasi nintzen euskara ikasten. Euskal Herrian 20 urte baino gehiago bizi naiz. Eta irakaslea naiz 2017tik Garazi eta Baigorriko Gau Eskolan. Eta aurten, kurtso honetan, baditut 3 talde. B2 mailakoa, B1 mailakoa eta gero buraso talde bat, B1 mailakoa. Goizean, astearte eta ortzegun goizeetan, B2 mailako ikasleak ditut. Talde horretan 9 dira, orotara. Batzuk euskaldun zaharrak dira eta kanpora bizitzera joanak, orain itzuli eta euskara nolabait bizi berritu, aberastu nahian. Eta bertze batzuk dira euskaldun berriak, hutsetik hemen ikasi dutenak. Adin ezberdinak dira, baita lanbide, esperientzia ezberdinak eta talde interesgarria zinez. Ni hasi nintzen irakasle lanetan Argentinan, neure Euskal Etxean, urte hain zainitz. Hor garai horretan bazen programa baten bitartez, euskara irakasleak trebatzeko. Eta gero Euskal Herrira etorri nintzenean, ikasketak egin, eta beti ukanduen hori maite nuen lan bat zela, eta nahi nuela berriz horretan aritu, eta hori zela eta egin nuen glotodidaktika ikastaro bat AEK-arekin, eta entxatu nintzen, eta nago mundu oso bat ekartzen du euskarak. Azkenean, egia da, mundu maila guztietan, bai ezagutzen aldituzun pertsonen aldetik, bai ukaiten aldituzun bizipenen aldetik, kultur mailan, euskarak mundu oso bat zabaltzen du. Eta nik zer ekartzen diodan, nire ondar ale txikia, euskara irakasten dut, baina zaiatzen naiz gehien bat maitasuna transmititzen. Beraz, hori euskararen etorkizuna bai. Hine ustez, Euskaldunon eskuetan dago, lehenik eta behin. Euskaldunok behar dugu indarra egin, erabilia ahalik eta gehienetan, eta baita gure eskubideak aldarrikatu ere. Eta hor bertzealdean erakundeak daude, erakundek ere lagundu behar dute. Erakundeak oro har, bai erakunde politikoak, bai gizarte zibilekoak. Azkenean, euskara gure hizkuntza da eta gure eskubidea ere bada euskaraz mintzatzea bizitzako alor guztietan. Beraz, guri dagokigu hori aldarrikatzea, baina bertzeei ere entzutea eta gure eskubide hori egikaritzeko bitartekoak ezartzea.